Gamerauntxira. Gamerauntxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntxaren 5. denboraldiko 38. atalera, danera 126. atalera iritsiga, eta denboraldi honetako azkenengo saioa izango danean gare, eta, betikoa esango dut, ala eta be, dakizuen ez, astero egiten dugu, Gamerauntxeako Twitch kanalian, astelenetan, 5 grabatzen dugu, baina gaurkoan, asteazken baten elkartu gara, agenda kontua diela eta, baina lasai, gero FM-an beti entzun gaitzakezue astearte gabian gauerditik aurrera, 12 aurrera, eta ohiko plataformetan diferituan entzuteko aukera izango duzue, ebooks, YouTube eta bestelako plataformetan. Gamerauntxia Euskal Bideojoko zaleen komunitatea da, eta gamerauntxia.eus webgunean aurkituko duzu elkarteari buruzko informazio guztia, eta baita parte hartzeko taldeak ere. Ni Damian Madinabeitia naiz, eta nerekin dare Aritzo Diresola talan denunzu, eta betiko bezala, hau pasuek, zen moduz? Haupa bai, post denboraldi indoguz, ez tala gitzi. Hori da, eta gero eta dentsuagoak ez? Dentsuagoak kapitulo kopuru egaitik dinot, ez eduki egaitik, espero. Bestela bai, ez da? Bai, egunero gehiago kostatzen zaigu ordu guten sartzea saioa. Bai. Alde hortatik, Bentsate, albistea kanpoan ustea, analiziak gero eta gutxiago, eta espero dugu gaur ez izatea hortariko egun bat, ni bentsat, pertsonalki. Ze, gaur ikiko ditugu albiste batzuk, eta analizi batzuk bai, ez da? Hori da, bai. Interesgarritxu dekoguz, batak gaur bertan hasi dana, edo ikusi zen duguna, osak ondero iruditzen badatxue, eurrera goaz albiste gizegaz. Hori da, nik uste dut kareta eta sartzen dugula, zuzenean. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Ez dugu Nintendo Direct aurkezpen handirik ikusiko, tamalez aurtengo ekain honetan, dakizuen moduen, udako aurkezpen danak errepase gendu zen, eurrekoan, orokorrien bideojoko munduko enpresa handidanak ibili dire, euren bideojokoek iragartzen, aurkezten eta emanaldi berezizik eskaintzen. Eta Nintendokoengoan, ez deuen berezko Nintendo Direct handirik, baina horrek ez da usan nahi, ene handizen emanaldirik barik geratu garenik. Ze astelenien iragarri bien Donkey Kong Bananza Directa, eta oindala ordu pare bat, urtsuek egizago, hartzaldeko 3:00, ikusi dugu ordu laurdeneko iraupena eukidaben zuzenekoa. Donkey Kong Bananza, dakizuen moduen, Switch Biko urrengo esklusibo handiz izango da, Mario Kart Worlden hostien. Eta noko gora nahiko zain, ze iragarri bienien apirilen, hor Switch bizen aurkezpen hartan, ja ikustezan ez, Mario Odyssey oso antzekoa izango zela, 3D plataforma aventura oso handi bet, Donkey Kongek aspaldi ez dabela alakorik jasotzen, Donkey Kong 74tik. Eta, tako gara zain, ia zelako geusek biltzen biesan, zer ikusko gendun. Eta direktan hasik ere egaz, lehenengo ezusteko txue edo, naiz eta filtrezan jaso dugu. Donkey Kongek beste kide bat edo beste protagonista bat eukedo bera aventuran, eta ez da izango hasikera baten oin dela hile batzuk ikusi genduen arroka hori. Arroka hori transformatzen ikusi dugu, eta pilertzen da Polin emakumien, ez? Aspaldidanik ezagutzen dugun neskien, zeberez Donkey Kong originalien Mariok Polin salbetaman, ez da Peach Princess izeten, bera izetezan lehengo pertsonaia hori. Eta ordutik ona egize da joku gitxi batzutan ikusi dugule, Donkey Kongen joku sarratan, batezbe, oin barriro Super Mario Odyssey gaz, orain dela urte batzuk agertu zen, Newton Cityko iriko alkate moduen. Eta ordutik ona barriro gehiago ikusten hasi gara, eta moten dugu, itxuleri uko da belagoan, Polinek, eta Donkey Kongegaz batera, Bananzako protagonisti izango dela. Horretaz aparte, asko erakutsi duzku ez egiz izan, pila bidire erakusten, basikoki jokuen mekanika danak eta munduek, eta, apurbete zerringo dugun, aurkeztu duzku direktonetan. Eta nabari da, ez da baipatu modu baten bez, baina Super Mario Odyssey garatzaileena dela asko nabaria, edo bentsat taldien zatibet atzin dauela. Grafikoetan, menuetan, plataformea zer nolakoa dan, eta aslauko askatasunen moten dozkuen, Odyssey keitzen moduen. Baina oingoan,
donkin almen berezi eta saugarrizekaz. Aurrekoan ikusi gendu moduen, oingoan apurbete kokalekuen eta ingurunien zuntzipen hori izango da protagonistia, donkik bere ukabilek erabilitze, ia donundik joan leike izan, sabaizek tetxuek hormak lurre bera apurtu leike, hor ikusten gabezen moduen direkteko bidizoan, edo zein format, edo zein gauza suntzituz da nahi moduko beste inguruniek eratute. Baina gauzak ezago gongo dire, bai, azteko garrantzitsuena segurunik bere transformazioak izango dira. Zenboten da bena betxik, polinen botere berezitako bat, donki transformeti izango da lako beste, animali joan esaten, baina egizte da transformazioetako bat beste gorila handizau batelako bat dela, injar gehiago emote dutxona, ingurunik suntzitzeko eta gainoko eraldatze hori beste maila batera eruteko. Baina aparte, zebra baten bilakatuko gara, abiadura gehiago lortute, edo lako txori moduko bat, oinaz goratzen ze txori izan, egazeitzeko aukerigaz, ahalmenagaz. Orduen hor, barritxasun nahikotxu dauzela moten deu, ingurunik eta munduek berakutsi dozkuez, zan dugu moduen, lurren erdigun erantza planeten erdigun erantza behiaetuko dugu lemoten deu, geroz eta berau, sakon hau joan da, etzai nagusizek eta buruzizagizek kanditzen dugu zen bitxartien. Baina, azken finean, orokorrien emoten da bena da hori, ez da? Esan dugune, plataformeo aldetik askatasun piloa, dana zuntzitzeko aukera hori, materialak be euren gogortasun edo baliabide edo esaugarri desberdin eguko dabez, da horren arabera honek erabilako dugu bai zuntzitzeko edo bai beste goza batzuk, beste plataforma batzuk eratzeko. Orokorrien, hori ez da, grafikoki oso potentia, egize da, Super Mario Odyssey-gaz alderatute, igual, ez da horren besteko jauziz hasikera baten, Switch bateko joku aregaz alderatute, baina gero azizala ikusten, zelan dana eraldatzen doan, kokaleku danak transformetzen dizen, eta hor bai dinozu, bale. Oingoan Switch bizen indar barri hau horretarako erabili dabe, ezta? Baina orokorrien, hori, plataforma aldetik beste erronka batzuk egongo dizela ikusi zen dugu, biltzeko goza piloa, sekretu piloa, txamponak, jantzizek lortuko duguz, abestizek, ganera, Donkey Kongen abesti mitiko asko bildu da bez. Orduen, zalantzari parik ez, datozen hilabetietan, estreneko dan, Switcheko jokurik handizenetarikoa, bentset esklusibo potentia, ze ustaiaren 17 zen hilabete barru estreneko da Donkey Kong Bonanza Switch bi honetan. Eta, horretaz aparte, aipatu da ez, bilokalarentzako multijokalaritxu bete hongo dela, Super Mario Odyssey eta Mario Galaxy seketzen bien moduen, bigarren jokalarizeri lehengoari laguntzeko aukeri emonda. Gero amiiboakaz eta hongo dan bateriagarritasune eta aipatu dabe, hainbat gauzatxu hor, GameShare aukerakaz baitze. Eta zalantzari parik, esan dutena, Nintendoen apustu handize da, apustu sendoa da datozen astietarako, gero urte bukaeran ikusko dugu Pokemon Legends ZA, edo Metroid Prime Lau Beyond, Kirby Air Riders eta beste bat, baina oingoz, marketing kanpaina osoa Donkey Kong Bonanzari bideratute egongo da zalantzari parik. Jokoak nahiko itxura ona dauka. Mundu destrukzioa, esango nuke, Nintendoren nola lehenengo jolasetako dala, ez? Mundua lurra apurtu ezakezuna, arkaitzak bai, gero momentuaten ikusi ondarrakin botata eraiki ere intzezakezula eraren batean. Hortaz, nebintzet ez dizonatzen Nintendo gorako jolasi daukanik, Landar, igual zuk. Ez olakorik zehazki, baina Zelda barrezetan salik ez, batez beti Tears of the Kingdomen, bai egon dizelan txeko gauzatzuk ez, de hecho hor sari zauzetan ibinaz irakurtzen, hau izen bierko zala Tears of the Kingdomen oinarriz edo, ez da igual Donkey Kong Bonanzana. Baina, bai, olako gauzaren bat edo beste gongo zan Nintendo kasgenian proba asko ingeuz ez, mekanika desberdinekaz eta ideia desberdinekaz, baina zentsu honetan, ikusten da apurru hartu dugu gure izan dabela, naiz eta gero frame rate hor sufritzen dabela ikusten dugun batxetan, mutxe bidizan ikusten gabiz. Baina fizikan aldetik egin dabena... Eta partikulak eta zelan... Dana egaz urtetan da, arrokak eta hor dana ez, pareta guztizeke apurtzen dozu zenien, eta gero aipamen berezia, arria bota eta gainean ibiltziana. Modu batean tau paipa ere olako... Odatxo bat, ez? Bai, zelek, egitze da, horrek bez, Zelda nantzadekola, eskutu egazelan surfitan zendun, eta hori dena, hortik be apurrete hartu lehikela pentseleike. Baina... Oso joku
oso joku zabala, denbora asko sartzekoa, eta gainera modu desberdin askotara jolastekoa, ez dakit itxura batera, bentsat. Bai, mekanika piloa bilduko dauzela moten deu, eta aipatu dugunez, askatasun hori mundu bezarkatzerakoan, goit gora, bera, vertikaltasun lan ibilko da, ez? Emoten deu sekulakoa izango dela. Eta, niri bentzat, aritze dinona, igual izango dela lehengo biderra, Nintendo olako suntzipen maila bat sortu da bena, baina, emoten deu munduek kristona beraztasuneuko da bela, ez? Une oro. Eta ero, Lander, ez zait eta oso ondo argi geratu. Mundu irekia da guztiz, edo da Odisei eta bezala, pantaila kargatzen dezu, non nahiko irekia dan, eta ibili zaitezke, eta ero beste toki batera juten zeanean, beste pantaila kargatzen da. Edo da guztiz, dana bat da. Nik uste Mario Odyssey moduko izango dela, azkenien mundu, banatutako munduek, baina gero bilko garena da, etxai nagusiz egara ditute usteot, zabalduko dugune da zulo bat urrengo mundura. Eta hor, donki jaurti egiten da, barriro, Tears of the Kingdomen oso antzeko estiloan, hor, zela saltzen ginen lurraspire linkegaz, amileizetik bera botata, oso antzeko roia deko zentsu horretan. Eta gero moten dugu modala lako bidaia azkarra munduen artien, bai, lako checkpoint modukak ongo dizela ez, eta hortik bata bestetik mobitzeko aukiriko dugule, karga denporakaz. Orduen, igual bai ongo dereko da zentsu baten ez, baina nik usteot mundu desberdinek izango dizela geizen bat, Bai, bestela, ikuste du Switcha sufritzen nahi dela fizika busketzea horrekin, mundu osa kargatuta izan beharko luke aukera horrekin gehiago. Eta gero ja, azkenengoa komentatzeko, aipatu zu kooperatiboa izango dula, multijokalaria. Karo, ulertzen dut bat, Donkey Kongekin ibiliko dela, esan dute bigarren pertsona norekin ibilikoan, igual Diddy Kong agertuko da. Ez bigarren izango da Polin bera, Donkey Kong lepoan, hor sorbaldan daroan neska hau. Eta bigarren jokalarizekin da bena da, erakutsi dabe berez, Nintendo, Joy-Con barrize sagu moduen erabilitze, baina suposatzeot beste modu batxetera erabilarko dela bai, ze Switch batega, zeinlik Gameshare horregaz jokue partekatu esango dugu, persona bakarrak joku eukin partekatu aldeu. Eta ingo da bena da, olako puntero bat agertuko da, pantailan, eta bigarren jokalarizek lagundu ingo dutxo donkiri, beste txaizeri eraso einez, kokalekuko mineralan eta ezaugarrizek edo hartuko deuz Polinek, gero, olako eitzen da bena da, bere abestizekaz edo, berbak bota, jaurti eitzen deuz. Eta orduen, igual, imagine, egongo da urrie kokalekuetan, eta urrien ezaugarrizek hartuko deuz, bere kolpiek mingiz hauitzeko talako guzak. Azken finean, Mario Odyssey behantzeko sozer egotezan, kapi kontroletan man bigarren jokalarizek, Mario Galaxiesetan izarratxuek eta Luma izarrak eta kontroletan biesan, orduen hor, ez da gauza barri bet, Nintendo jokuetan, olako kooperatibo simpletxu bet eskaintziena. Baina oingoan, beste hon moten, askorik, buelta askorik emongo da benik, antzeko sozer esengo dela moten dugu, baina bentset beti da ondo batez be laguntzeko lehenengo jokalarizri, ez? Igual, ume bat badabilen jokatzen edo, eta helduek, bigarren jokalari zen rol horregaz, lehenengoari laguntziena oso ondo goten da bizizan. Oso ondo. Teno, azkenengo, hau galdera baino gehiago aipamena, ikusi da justu orantxe klipetan, lurra apurtzearen nata estetikoki izateaz gain utilidade asko atera dizkiotela mekanika horri. Hori interesgarri izaten da askotan, jartzen mazu puzkatzea, bale, polita da, baina ja, segituan aspertzen zeana, baina ematen du jokoa eman diotela mekanika ezberdina sortuz, beraz hori oso ondo. Imaginatzen nuen, Nintendok beti gauza horiek ondo ite dituta, beraz. Baina, ekoitxura politxorlu esan dugu moduen, eta Donkey Kong Bonanza ustaiaren 17 hilabete barru estreneko da Switch bi kontsolan. Itxura benetan ona, Bai. Bueno, eta ondo baldin baderitzo zue, Nintendotik Nintendora joaten ga. Eta zehazki Switch bi kontsolakin, segitzen dugu. Izan be, gailu berriaren lehen salmenta datuak eskaini ditue, eta merkaturatu osteko 4 egunetan, Switch biak 3,5 milioi salmenta gainditu ditu gailu hibrido berriak, honek nazia artean pentsatu, 3,5 milioi Switch 4 egunetan. Eta egon dien komentario eta ez dakit gatazkatxuekin, Zifra benetan ikusgarria,
kontsola baten estreinaldirik arrakastatxuena lortu dabe, eta Nintendoren edozein hardwareentzat lehen 4 egunetako nazioarteko maila arrakastatxuena izan da. Esan da ben erak. Orduan, brutala. Zur dabiltza, Nintendoren zein aurkarien martxak hautsi baitituzte. Orduan, adibide moderno bajartziaren, Switch originala berak 2,7 milioi, ez? Gaiu saldu zituen lehen hilabete batian, eta hemen 4 egunetan 3,5 milioi. 2017ko martxoaren 3 martxoaren 31 bitartean izan zen hori, orduan, ez dakit hori bebai beste movida geopolitikoren bat egongo esan, ze kontetan izan behar da, ez? PlayStation 5ak hilabete behar izan zebela Switch biaren salmentetara iristeko, baina gogoratzen baldin badozue, garai hartan txipen eskazia zeuan, eta, ez dakit gero ze eskintzen zebe jokotan, eta baseren beste movida bat, COVID-a kontetan izan da. Orduan, edo zen momentu da moztu zuela zai, esaten dut, komentarioak edo. Nintendoren kasuan, naiz eta banaketaren orduan, oztopo txiki batzuk egon dien, normala dan bezala, ez da arazo hundirik egon Switch bia eskuratzerako unian, egia da gero guk aldetu ginela gure taldean, eta gehienek lehenengo gunean ez zeukela, baina nik ezagutzen eman jendea, lehenengo momentutik ja etxian zeukena. Lehenengo eguneko goizian, etxera iritsita zeukena. Ez, hori pentsatzen dute. Banaketa asuntoagaz igual bai egon gozan, ez? Beti pasatzen moduen, baten bateri igual egun bat, egun pare bat berandu hau beltziena. Baina hortik kanpo, hasta izen, PlayStation 5agaz pasan bezalako zer, ez? Eroste zen duen, eta ez pasan egun horretarako, hostien jasotzen zen duen, listo. Hori da. Hor, anekdota kuriosoa, ez dakit ikusi ez duten baina, estatuatuetan, ez da izeten da zan, bideojokoena, GameStop edo hauetako bat zan, eta Switch pila bat iritsi zizkioten, eta, karo, erreserbatuta zaukaten jendeai asignatu bertzien Switch bakoitza ez. Hortaz egin ziotena da, recibo bat, eta izenakin eta Switcharen kajari grapatu egin zioten. Ze gertatzen da, Switcharen pantalla, kaja barruan zatorren, kaja kanpo aldera behira. Eta grapa sartzean, grapak pantalla zulatu die. Apurtu, bai. Eta ordan... eta jenti hondak esatzen ez, ia zelan eitzen da ben hori, ez dakiz zer. Eta egize da, baina eske Switch originala beholan etortzen kaja barruen, orduen, igual den dien ez, saldoki horren arazo ezin da gehiago. Bai, hori, eske ezin dezu grapatu, zelokin edo pegatu, ekipo elektronikoa da honen eta pantalla daukanean, grapak edo zulatzeko baleunak, oso arriskutsua da. A ver, hori da, gauzak gaizki, esazatu oso, bestiak inda de gaizki, gaizki ingo zeben. Baina zuk ezin dozu gauza bat apurtu ez dagoelako ondo eginda, bestiaz, hori kagada handi bat. Eta zein atxo edo eren egun ikusin eban, barriro jaso dabela stok gizau, eta hori zen dabe, publi zen, iragarki zen, grapadora baten, grapagai baten orkoini jarri dabe GameStopekoak, oingoan ez dala paseko barriñe, eta, bera, eta horre bide horregaz. Bueno, hori, 2025ari begira, Nintendo Switch biko erabiltzaileak, eta esan dugun bezala, ontxe bertan ikusi dugun barantza jasoko zeben, honezkero eskatu dabenak, ustaiaren 17an, hilabete barru, ikusi dugun barantza hau iritsiko da, eta ostian, Pokemon Legends ZA, urriaren 26an helduko da kontsola ontara. Plataforma bietara baitza iritsiko da Metroid Prime 4, Beyond desiratua, eta hor, bakizu ez, oso nitxoko jokua, baina gustatze jako nahi itzelez, bukararaino gustatze jako. Eta urte bukararako Hyrule Warriors, Hyrule Warriors Age of Imprisonment agindu dabe, eta Kirby Air Riders baita 2025an jasoko dugula ematen dau. Hor txatian me komentatzen dabe, norbaitek bere obsesio pertsonala zein dan, Switch biak ez du input laga murrizten, Switch bateko jokoetan gutxienez. Eta, Bai, a ber, bat. Olako gauzatxoa, nik uste teknikamente ez dala izan, hainbeste, aldaketa hori, ez dakit ze uste duzuen. Ara, nik ez dakit ze puntutaraino lehenengo jokoak emulatu ezela ezote ditu egiten bigarrengoa. Egia da, jolas askotan input lag horrek ez da hainbesterako, ez dakit norbait ibiltzen zean
Super Smash Bros. Edo borrokako joko hauetan, badakit kritikoa izaten dela input lag, kritikoa maila batera iristen zeanean, hortaz, ulertzen dut molestia hori sentitzea, esaten dezulako badira. Hardware bastante sobeagoa dauka biak, batarekin konpartuz, ja suposatzen dut hori konpondutan berko lukela, baina probatzen dut eta oraindik arazoa jarraitzen du, beraz. Bai, ulertzen dut horrek bisat azarratuta dute. Baina jauziz egon da berez, Osa, hori... Bai, jauzizia bai. Bai. Baina esaten dut, ez dala eren buke insignia, eta oin be, pentsatzen ginuena baino igual pixkat gutxiago ni bentsat, nire aldetik. Eta ez dut uste txarra danik, Se zentratzen dira jokutan, ikusten dozu edozen joku, eta zetan zupa, ez horritzen dabe lan geixen, eta honen adi, eta gainera optimizatzen dabe dana, baina esaten dozu, ez dabe itzen hardware, azkenengo hardware punteruen, askoak esate zeben izango zara Play bosta bezala, ez da, baina alatabe brutala. Gero betare pentsatu, justu orain arte ikusitun jolasa diala, Switch lehenengoa topera optimizatu eta zeiten zutena, aprotxatzen zutena. Eta hauek oraindik guztiz ez dutela aprotxatuko eta margin handia ongo dela, hori kontsola guztietan gertatzen da, beraz. Hori bai, baina gero beste adibide hon badaue bai, Cyberpunk, zela mugitzen da ben, eta zenbat orduko iraupena dekon, oso ondo mugitzen dugu orokorrian, egize da DLSS erabilko da bela, eskalatze sistemia, baina lan dabe, nahiko ondo mugitzen dugu, ordu nahikotxo irauten deuz, Switch bizen, eta joan ikusten dala azken finien, Oso bateria gaitik, ez? Bateria aldetik, bai, errendimendu oso nadeko, baterizeko oso irauten dutxo, orduen, zan aitena azken finien, lehenengo portaolan joku handi batena ikusi dugune, oso ondo urten da, eta Cyberpunk dala, Osa, bitxu, ez ditut esan danik gaur egungo jokurik potentina grafikoki, baina oin gitxi, urte gitxi batzuk betxuz lan urten zan, zenbat arazo, zenbat zer rendimendu eskasa, eta oin Switch bizen ikusten gabiz, orduen, hori be kontuten. Hori be oso optimizauta dago, gaur egun Cyberpunk. Ba, Xbox Oneen eta PlayStation Lauan berriro atera zuten, ze bere momentuan merkatutik erretiratu zuten. Atzera bota zitzuen, salmenta asko. Ez dakit gero... Gero, atera zuten bertzio hori. Blokeatu intzeben, bai. Bai. Jaten zan, bai. Bai, bloki bien hori da, baina gero ja konpondute hori da. Atera zuten, bale. Urte beteko partxe horrekin. Bale. Bueno, aipatutakoei Nintendoren azken iragarpena gaitu behar zaie, Splatoon Raiders iragarri dabe Japoniarrek, eta Splatoon sagaren, bai, esan? Ez, juna esaten nahiko modu, ez berezi zen, baina Nintendoko hilabete batzuk kaleratu eban Nintendo Today aplikazioa, da lapurret euren prentsa zerbitzu barrezi izango zana, publiko guztizentzat. Eta iragarpena hortik nabe zuzenien, ez da bez trailerrik, gero bai, apurtzu batera bai jarri bien trailer bat YouTubeen eta, baina moten dugu ametik aurrera hortik bilko izela topera iragartzen euren prentsa barrak eta euren bidizoak, aplikazioetik bertatik, ze jenti hortik interesan azikera baten, nahiko harri garra izan Nintendo lako enpresa batentzat. Baina, hori, Splatoon Raiders barrize jasoko dugu lemoten dugu Switch birako, beste kontutxu betor. Esklusiboa izango dela. Ez dut oso ondo ulertzen, jolasatik ipatuko dugu baino lehenagotik, zeatik albisteak esklusiboki zure aplikazio horretan ematea. Eta prentsatik ez pasa nahi izatea, o prentsa orokorretik betikotik. Hara, irutzen zait, izan daitekela, estrategia bat zaiteko. Informazioa beraien nahi duten bezala eman, eta ez daien egon, ez dena izan zentsura, baina zentsura bat aplikatu medioi ez dezaten. Sinestu nahi eta hori iztala, baina ez dela ez zaitu okurritzen jendeari horti pasaraztea. Esan dut, azkenien gero jenti etereko dabe, bestela be, edabiek idatziko dabe. Guzi da, hau da lehengo lehengo abizue ametik eltzen da azkenien. Bai, baina esat noan aritzek, ze irabazten dabe hori forzatzen, ez? Informazioa suposatzera biltzaien azken finen, ez? Bai, igual estadistikak eta ateratzazkete jendea ize interesatzen zaion, eta horrelako, bai, hori zarezke. Ados. Bueno, orduan, Nintendoren tiro joko frankizie honekin jarraituz, Splatoon 3 eguneratze handi bat aurkeztu da, 10.0.0 adabakian armak, medaiak eta hainbat berrikuntza gaineratu dizkio 2022ko bideojoko honi. Eta are gehiago, Switch biko jokalariek atal grafikoa txukunduta ikus lehizke dagoeneko.
Bai, hor ikusten da, Switch originaleko joku horrek ondino hobetzen jarratzen da bela, ez tekit input laga hobetuko da, baina bentsete, rendimendu eta bereizmen aldetik bai pagabiz ikusten, hobekuntza txiki, baina nabarmen batzuk, ez? Espero genduzena baino gehiago igual, sasikera baten zerrendatan da ziren horren beste gauza agertzen, ez? Switch Biko bizen merkaturetzen honen ostien. Orduen ikuste dut, egon dinoko joku zarratan ibiltzen dizenak posik egoteko arrazoiek izela kontsola barri segaz. Lander Splatoon Riders jarraitzen du aurreko 3 Splatoonen mekanika edo forma berdina izaten. Geuzia ez da bela apenas informaziorik emon. Esan dabe alako jokalari bakarrentzako joku izango dela oinkoan, hori dakigu. Baina lan dabe, hori, spin-off edo bigarren mailako joku beti izango dela moten du, baina azteko gu informazio askorik asko jota, Switch Biko esklusiboa izango dela, ez da bela inorra harritzen. Baina hori engoen emoten du igual, shooter online horretara bideratu biherrien, kanpainera bideratuko dizela oingo honetan, eurreko jokuetan beharrakazta nahiko eukidaben atala izen da. Ikusko dugu, ja. Kuriosoa. Bueno, kontsolaz salto egiten dugu. Kontsolaz eta ez dakit. Albeste hau kontsola esklusibo izango da PlayStationera, uste ez, porque azkenegoak ez da izan, baina Konamik anuntziatu du Silent Hill lehenengoaren aurkezpen bat egin du, Konami Press Start aurkezpena. Eta, Silent Hill 2 remasterra sartu datu zen Bluebird Teamei berriz elkartuko da Konami berarekin, eta lehenengo Silent Hillaren balako remasterra anuntziatu dute. Egia esan, xehatasunik ez dute eman, simpleki bideo bat jarri dute, baina, bideo hori pixat, nahi gogoratzen ditzean kasua bezala, ez? Damian, The Elder Scrollsen teaserrura jarri zutenean, non, etzan ezerra ikusten. Broma gutxe. Hemen oraindik gutxeo ikusten da, ze fondo beltz bat ikusten da, behelaino pixkat, eta simplemente Konami eta Bluebird Team, Silent Hill in development. Hortaz, ikusi beharko da zeiten duten. Egia da, aurreko urtean estrenatu zala Silent Hill 2 remasterra, bastante ondo atera zena, Bluebirdren partetik. Bere momentuan izan ginu zen gure kezkak atera zuten uste lehenengo trailerra zala, ematen zuen oso akziora bideratutako jolaza zala, baina ez gero Silent Hill 2 espiritu hori mantentzea lortu zuten, eta nahiko ondo egitea egia. Eta, oraingoan ematen du, Konamikoa gustora geratu diala Bluebird taldearek egindako lanakin, eta, Silent Hill lehenengoaren, saga mitiko honen hasieraren remasterra eskaini diotela. Pixka kontestuan jartzeatik, Silent Hill lehenengoa 1989 zigarren urtean jaso genuen, pentsatzen baden bora pasadan, 26 urte. Eta ero, 2009an Silent Hill Shattered Memories jokoakin, joko beraren bertzio alternatiboa ikusi genuen, baina, 27 urteta ero lehenengo aldiz izango da Konamirentzat, guztia zizenpun joko hori berri egituratuko dutena. Gainera, aipatu garra dago, Silent Hill 2ak, esan dugu kalitate honak inatea zutela, baina salmentek ere lagundu egin zieten, ze 2000 kopia baina gehiago saldu dituzte, eta bastante arrakasta da jakinik ez dela Silent Hill nola zago nukea masen jolas bat, naiz eta famatua da bildurrezko jolasetan, baina ez da GTA bat edo horrelako jolas bat, bere publikotxoa daukana. Eta, anuntziatu dutenan arabera, ulertzen dugu garapen prozesu hau hasi egin dela, eta esan duten bezala ez dugu ezerra ikusi, bideo eskueto hori bakarrik, keakin, eta ikusi beharko da. Nik hemen zalantza daukat, eta jolastu zuten inoiz Silent Hill lehenengoan, gutxenez ikusi jolasa bera. Ikusi bai. Bai. Osa, Silent Hill daukan berezitasuna, mundu guztiak gauza batekin lotzen du Silent Hill, eta da behelainoa. Eta bere garaian,
kurioso zen, belaino hau zirkunstantziala izan zala, ze PlayStation baten atera zutenean, saiatzen zian mundu hori errenderizatzen, baina laino gabe, baina PlayStation batak ezin zuen potentzialetik. Hortaz, sartu zioten belaino oso potente bat, errenderizatzeko distantzia oso murritza izan zaien. Eta horrek, kasi izan daiteke sagaren ambientazio eta ikurra bihurtu dala. Hortaz, ikusi beharko da, remasterrean ze puntutaraino mantentzen duten belaino esageratu hori eta errenderizazio distantzia motz horiek. Nik uste remakean ez dutela hain esageratu egingo, belainoa sartuko dutela, baina errenderizazio distantzia pixat luzatuko dutela. Hortaz. Bai, eureko amentzetik garrena grafikoki nahiko ondo gontzan azkenien, ez? Azikeran, hori, zuk esan zuen ez gure kezkak guitzen gendu zen, baina gero denpori egaz, adazbe ja jokagarretasun gordine ikusitzen, nik uste nahiko lantxuko nahi dabela Blu-berrekoak egiz izan, eta suposatzeot lehenengoan remake honetan gauza bera ikusko dugu, azken ez dala gongo jauzi handirik, baina nahiko joko txukune ikusko dugu zentzu horretan. Silent Hill lehenengoan remakea, imaginatzen remakea izango ala, Silent Hill bia bezala edo remastera, ez da gitarteko zerbait. Bai, remakea izango da berez, olantxa epatu dabe prentza barrien. Bai. Remakea izango da. Baina, itxoitea tokatuko zaigu, baina gogorazi behar dugu, aurreko saio batzutan aipatu duen bezala, bitartean, Silent Hillen beste edizioa jasoko dugula, Silent Hill F, joko hau justu iraiak eta ostean markaturatuko da, beraz, udaren ostean izan beharko da. Eta pixat gogoratu, justu orantxe Game Awardsetan ze erakutsi zuten, Game Awardsak, Summer Game Festen erakutsi zuten Resident Evil, Silent Hill erakutsi zuten PlayStation-enean edo... Esango neke bai, etxez, jaztuten nabil, baina naztuten nabil gozak, baina bai hortareko baten. Bai, hori da, pasadan, edo endala bi asteko aurkezpenetan erakutsi zuten, gogoratu Japoneko, alako herriskoetan ambientatutako jolasa zen, eta hori PlayStation 5, Xbox Seriesetan eta PC plataformetan aterako dana, beraz, itxoen beharko dugu, pixat, baina, leste da jolasa Silent Hill bat. Albisteak hau ez ziren, eta landar, analizia euskatzu, nik usteet gainea zadiala, nahiko polita, urtero ekartzen dituzunak, eta... Esaietu bentzet, bai. Eta ondo bari jotze duzue, pasatzen gea, analizio ditara? Venga, bai, etxi bai. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Epatu dugu ez, askotan ekartzen dugu zen analizi, edo bentseti ideia bat errepikatzera gatozela. Ze Steam plataformak Next Fest demoen jaialdi zen ospakizun barrize antolatu dugu egunotan. Ja bukatu da, astelenien hartzaldeko 7:00 bukatutzate jobien. Baina dagoeneko horren ezaguna indan formatu hau errepikatu dabe, eskara luzatuko. Estrenatziar dauden bideojokoen 100 demo eskaini dozkuz jaialdizek. Eta tartien, altxorpenetan interesgarrezek utzi dozkuz. Esan biera dau, jaialdize bukatu badabe, demo ugari ondino oskuragarri dauzela, bertan Steam sartu ezkero euren fitxetan topeko duzu ez, demoa bajatzeko instaletako esteka hori. Orduan aipatzen dugunetako baten batek zure harretara ekartzen badeu, sartu Steamera eta probei ja bertan jokatzeko edo instaletako aukeri dikosun. Eta aukera baldin badukazue, hau entzuten zabizten bitxartean, sartu Steamera. Eta landere hitz egiten da bien bitxartean, jo biztazo bat, komentatzen dituan jokuei. Ze badakizue, hemen wishlistak eta jarraitzeko jokuak, takian potian. Bai, eskenien erresa da wishlist hori handitzen hasten joati, osake amendeko aukeratzu beste batzuk bototeko saku hartara. Lehenengo aziziko gara, ondo iruditzen bai atzuen, eta ja ipatute dekogun bideojoku da, ze Absolum probetako aukeri egon da, Steam Next Fest honetan. Dotemun eta Guard Crash estudioan bideojoku barrize, honek azkenien apurbet retro jokuetan eta bideojoku klasikoatan oinarritute egoten dizen parkitaletxe eta estudioa dire. Baina bideojoku guztiz barri bet ekarri dozkue, baina
aspaldiko mekanikagaz edo generoagaz. Absolum beat-em-up estiloko bideojoku da, hau da, ebiko gara bidimentzinetako, scroll horizontal baten dozenaka arerion kontra kolpeka, armak erabiltzen, eta, nahiko, esango dugu jokarretasun simple baina gozagarri baten murgildute. Baina ongoan aipatzeko da, bariz, ezta? Murgilduko garela alako fantasiasko mundu aberats baten, gure helburue olako asti edo errege gaizto bat garaitz izango da, horretarako hainbat pertsonaia desberdin erabilitze. Eta, batez be, oin bidizia ikusten gauzela, begizetik sartzen den bideojoku da, oso atal estetiko berezizedekola aipatu behar da. Batez be, Hellboy eta alako komikizeko gorak hartzen duzen, olako estetika koloretxue itxalakaz asko jokatzen da bena, eta personazen diseinu oso berezizekaz, ez? Nabari da, beat-em-upan oinordekoak izen da, ez? Hartu da bezala, generoko joku klasikoan, Golden Axe eta alakoan oinarrizek edo girotze hori hartu da bela nabari da. Eta orokorrien, niri pilo harritxuzten bideojoku demo bat, Steam Next Fest honetan, eta hainbat ordu eskaini fetxatez, esango neke, 4 bat, demo bat izeteko ez dagoela bapeste hartu ez, olako proiektu bat entzat. Baina zeba horren beste denpora, azken finien, Absolum da beat-em-up bat, bai, baina roguelike generoaren barruen aurkitzen den beat-em-upa da. Egiz esan, oso ondo batzen dizen, elkartzen dizen bi genero, ze, azken finien, beat-em-upatan behin da barriro egoten gara ez, maila berdinek errepikatzen, etxai nagusi edo etxai arrunt berberan kontra haitzen, power-up eta indartzaile berberak hartzen. Orduen, Absolumek izan da bena da, horreri buelta bat emon, eta partida bakoitzien, apurbet gauzak aldatzen joan, indartzaile horrek aldatu, lortuko dugu zen gauzak aldatu. Orduen, nahiko joku birjoka garrizea dela esan lehike ez. Ingo dugune da, hasiko gara gure partidie aukeratzen dugun pertsonaia bategaz. Hainbat bide desberdin aurkeztuko jakuz, hako gara joan bestribarik, erdiko bidetik, goiko bidetik edo beko bidetik, demoan behintzet. Eta hortik, ja bidiek urotzen hasiko dire, bertan gauza desberdinek aurkitzen hasiko gara, bai ingurunien apurbete testu inguru esaltzen duzku esan izketalditzuek, pertsonaizek egongo dire hortik, baina horretaz gain, area edo gune bakoitza gainditzen dugunien, indartzaile bat emongo dozkue, edo igual dirue bakarrik, edo esperientzi puntuek, eta adibidez indartzaileen artien, gure eraso basikoak, askon artien, suskoak eitzi izan lehike, edo olako parri bat etzen dugunien elektrizitei sortzi, hainbat gauzatxu da osor, eta hobetzen joango dizela suposatzen dut. Azken finien, asko nabarinana da, Hades egaitzik ikesi da bela, Hades roguelike jokutik. Ze partida bakoitzen gauza barrizek topetan joango gara, baina batez be historizen asko sakontzen deu Absolumek. Nahiko histori sakona erakutsi gure da bela moten deu, eta aldi berien horre ikusten daraz, bide barrizek zabaltzen biliko garela, edo barrio topeterakoan pertsonaia berberakaz beste guzaren bat izango dozku, informazio barrizi eskainiko dozkue. Horren zentzu horretan nahiko lan dute dau. Ganera bide barrizek desblokitan jungo gara, adibidez nabarmenena da, horren txekusten gabiz ez, subibet apurtzen dabe demoan hasikeran. Eta gero, barriro botetan garenien subi hori, subi horrek apurtute jarraitxiko dugu, eta beste bideo bat hartu biherko dugu, bai ala bai. Baina soldadu batek esatuko dozku, baso horretako goblinek edo garaitzeko, ze hortik, barriro subize konpontzeko baliabideek euko da bezala. Orokorrien oso txukun zentzu horretan, egize da, hemen norbaitek aipatzen dugu, parrizek igual ez ziela askori konbentzitu. Nire guzti jatez, ze ganera nahiko simple dire, gizen bada, etxaize joten dutxu nien, zukolako das bat egin aurrera, ez, bulkada bat, eta horregaz gelditzu egin bestien kolpie. Baina apurut atzera botatzen zaitxu aldi berien, eta orduen egize da, saldute izteko aukeraren bat edo beste dagoela bebai. Baina gero horreko betzeko aukera deko zule, indartzaile desberdinek lortute, ja hor joku gehiago moten doatxu, ganera, eraso batzuk, parriz edo kontrarasoa eitzeko, saltzaizin eraso batzuk kontrarasoa eitzeko aukeri moten dutxue, baina batzutan bai ala bai saiestu bihorro duzuz, alako saieste vertikal batera bilitze, edo ganetik jauzien bihorro duzu. Orduen horbe, etxaizen eraso horrek ikestera eruten dozku, Eta azkenin egize da, nahiko kliketin dutxu momentuen, ez batez betxain nagusen kontra, horre ikusten dala zelako sakontasun edekien Absolumeko borrokak orokorrien. Streets of Rage laun garatzaien eskutek etorritze, ez tozte bat pesarritzen, oso joku borrobi izan zentzu horretan. Eta hori zen, momentuz Absolumek demoak lehenengo atal handitxu bet eskaintzen dugu, esan dute moduen 4 ordu eskaini dutzataz.
Eta benetan, behin da barriro jokatzeko, batez be bite mapan sali bazala, online aukera dekoz, bai tokikoa, bai online, sari bidez jokatzeko multijokalaritzeko kooperatiboa. Orduan zentsu horretan gauza nahikotxu dauz, desblokietako gauza piloa demoan, pertsonaize barne, egizan hori, benetan, burua portuzte eta oso nahi iruditxu dute. Lander, bi pertsonaia dauden naiz, online bezala, online moduan ulertzen dut bakoitza bat manejatuko dula. Bakarrik zabiltzanean, nola egiten duzu pertsonaien kudeaketa hori? Botoin bat eman da aldatzen duzu pertsonaiaz, edo? Ez, hasikeran aukeratzen duzu, holako base bat dekozu, bertan pertsonaizien estatistikako betzen zoaz, lortzen duzu zen baliabidikaz, edo igual beste eraso berezi batzuk desblokietan, holako guzatxuek, eta bertan aukeratzen duzu. Berez, hemen ikusten gabizen bidizoan bi protagonista dauz, halako gerrari elfo bat eta ipotx bat, edo nano bat izango zana. Baina gero gehiago dauz, ez dire bi bakarrik. Baina, partida bardeunean, batetik bestera nola aldatzen duzu? Zer orain bi ikusten nahi geha, eta edo kasu honetan bi pertsona dabiltzelako da. Hasikeran igual bizi batera agertzen dire, baina bestela partida hasikeran zuk pertsonaia bat aukeratzen duzu, eta listo, Bale. Hortaz hori zalantzan auken da. Bai, eta gero, klaro, kooperatiboan, hainbatek aukeratzen duzu, eta batera zoaz besterik parik. Ezin duzu aldatu jokatzen zabizela. Pertsonaien arteko konboak badaude zeiteko. Nola zango nuke ba. Batek bestea potentziatzen du eta ekipoak egitean kontuan hartzeko? Ez da balakorik berez, edo betzen nik ez dut ikusi. Konboan aldetik, absolumedeko nadazko juggling piloa, hau da, etzaizek airera bota eta gero airin dauzela konboak etzen jarraitzi ez, kolpeka jarraitzi, batez pertsonaia batek horretan asko sakontzen dugu. Eta orduan kooperatiboan horren aukeri dikozu, ez? Bata besteri lagundu airi ematen dute, txarrari kolpe pila monda, ez? Altze barik, zutundu barik emoteko aukeriagaz. Eta hori izango zen, apurbet, ez? Absolumen oinarri hori, funtz hori. Baina benetan, genera guztetan baiatuen, nik bai ala bai gomendatzen dut jokue, estetikoki pasada bat da, jokarretzen aldetik, azken urtitako bitemapik onena izateko aukera pila dekoz, eta roguelike, elementu horrek ja beste bizitzasun bat, beste sozer emote dutxie, pinta barriro jolasteko. Bai, itxura entzat oso polita, artistiko gintzat oso ondo. Bai, niri benetan, hau oinoko usteot jolastu lehikela adibidez, orduen aukeri badeko zue, probe, bai ala bai. Beste retro joku bategaz goaz, epatzearen, oinoko oinokosteko argitaratxe datarik, urrengoak bai, ze Judge Club Gamesek Mina de Hollower urriaren 31an estreneko dabela iragarri deu. Hau aspalditzik etxaroten eban jokuetako bada, oin urte piloa iragarri bien, Shovel Knighten garatzaiek. Eta apurbet antzeko idei ez, retro jokuen barruen antzeko ideia bat eskaintzen saiatzen da. Baina ingoan plataformak, The Legend of Zelda batez be Game Boyko, The Legend of Zelda Link's Awakening edo Oracle of Ages eta Seasonsen mekanikak eta tal estetikoa bildute. Egitzera Mina de Hollower ez tala igual horren beste aventura edo esplorazio bideojoku bet puzliekaz, akzinora bideratute dauela esan leike. Horako ikuspegi isometrikoan eta retro estetikigaz, hainbat kokaleku desberdin esploratzera eramango gaitzu, bidien borrokatan parte hartuz, arma eta objetu desberdinek lortute, bigarren mailako misioak eta gainditzera erongo gaitzu baitze, gero gure estatistika gobetxo joango gara, esperientzize lortute, gauza abilezi eta almen desberdinek lortute. Egiz izan hori, badin etxuet, niri jastetikoki pilo harakartzezten azikera batetik, eta aparte garatzaile badakitxo zona dela. Naiz eta aspalditzik ez da ben joku barri kaleratzen, eta gogopila kukitetzatez, eta demoak zentzu horretan asko harritxu uste da asko eragarri dozte, Hau da, aurtengo beste joku handizitako bat izin aldana. Igual ez talduko Shovel Knighten maila horretara, ze Shovel Knightek, plataformeoagaz, kooperatiboagaz eta jente gehiago erakartzeko aukeri ukiban, aparte indizen estanda horretan heldu jakun, gaur egun martxan jarraitzen da bela, baina igual nabarmentzi esaia hau esaten da. Baina alan dabe ikusten da, ordu pila eskaini dutzi zela Mina de Hollowereri. Eta bai, jarraitzu berreko jokua aurten estreneko dana, urriaren 31an, esan dugu moduen, PlayStation kontsolatan, Switchen eta PC-en. Eta kasu honetan demoa jogatzeko aukeri deko gule usteot, oinoko uste dut dia ez. Mentzate, bai, ez da gertzen dendako pagina ofizialian.
Ba, orduen igual kontu zuki biherkot, ze instaleta aukin jolastu leke. Osak, igual hor dago Betxo. arazoa. Naiz eta zera, instaleta jarraitzu ezkero ez txu esabatzen, ez dakitz. Horren, Vale. kontuz horregaz, lengo absolumegaz be, ez dakitzen niko jarraitzen da bene, edo ez. Bai, absolumek, bai. Bitxo, postekoa. Hoi momentua mentzat, gaurk egunean segitza zeban. Ikusi, Ja. norbaite galdu dau demua, desinstalatu ingo zeban. Lander, jokatuzu ordenagailuan edo Steam Deckean? Ordenagailu, baina Steam Deckien. Ordenagailu badalako. Vale. Ez. Ba, esena kompatiblea, ba. Steam Deckien ibinaz. Vale. Bai. Bueno, orokorren ja joku barrika izenak oso gitxik emoten dabe arazorik horregaz, Bai, incluso estienak kompatiblea supuestamente ia danak mugitzen dago. Bai, bueno, orokorrien nik uste garatzaileek buru apuru eukin saetzen dizela, ez? Bai. Steam Deckerako bateria gartasun hori mantentzen. Baina, Peterekin PlayStationak ingertatzen zen bezala saltze zituztela pete instalatuta zaude PlayStation haiek, zuk saldu ezakezu baita ere zurea mina daukazulako. Bai. Ba, bitxu, urrengo joku epatuko dutena, Steam Deckan badabil, baina igual ez da proposena bertan jokatzi, ez badan saguet entxufeta. Ze Blood Thiefek proposatzen dozkune da, alako aksinio superbizkorra, saguegaz bai ala bai jokatzeu biherri izenikoa. Eta hau izan da nitzako beste sustetako bat, Next Fest honetan. Da, holan, azkarra saltziarren, Ghost Runnerren estiloko bideojoku bet, ibilko gara ziztu bizitzen speedrun maila batzuk gainditzen, ez? Lehenengo pertsonako abentura bada fantasia ilunezko kirotxiegaz. Eta gure helburu izango da, maila aliketarinien bukatzi. Horretarako, espatakadaka, saltoka, hormatatik erreboteka, irristaka bilko gara, topera, ziztu bizitzen ikusten da moduen bidizoan. Baina, normali joku honek oso zaiak izaten dire, oso berezitzuek. Honek hainbat laguntza dekoz, da hainbat ezaugarri berezi, nahiko arrasten da benak, adibidez, etzaien gana zuzenin olako eraso, dirigi dut edoan eraso bat erabiltzeko aukeri dugu, automatikoki doa berangana, espatakadak oso simple bilko gara, baina plataformea kristona iruditzi bat egiz izan, zelan zoa zen, ziztu bizitzen ez, pantaiatatik, saltoka, egaz, praktikoki, eta zentzu horretan nahiko erreza iruditzi bat, ni nazen paketerako esan nahi dut, orokorrien. Eta, karo, girotxe horregaz, apuruko goratz ez dela Blood Thief detzen da joku honetan, Thief zarratara, bat ez bez, lapurren joku hartara. Bertan, gauza oso berezitzu beti iruditzu bate, sekretu pila dauz mailatan sakabanatute, nahiko Doom eta alako boomer shooterren estilora esango dugu. Eta batez bilko garena da hori, odola batzen, odola biherte gure protagonistek bere eraso berezizek etxeko. Eta holan txibilko garena da, inertziz aprobetxeta batez birrezta itxerakoan, ziztu bizitzen saltoka, hormatatik mobitzen, batzutan be borroketan parte hartu beharko dugu aurrera inalizeteko, baina horretarako beste armak eta baliabide desberdinek lortuko dugu. Orduen, uste batzu zanlako joku frenetikoak, asinioz betetakoak, Blood Thief apunte, zen ikuste dut beste ezusteko politzi zengo dela. Kasu honetan, bai, honiko demoak hor jarratzen dugu, osak aukeri badeko probetako bentzet. Norbaitek txatean esaten du Thief on Crack. Bueno, ni justu izaten joan, antzerako gauza, da niretzat zen Quake bia kokain hartuta dela. Zara, ezka estetikoki Quake bia izugarri gogorazten dit, eta ero exagerazio hori da, demora hostia saltoka zabitz, kristona biaduran, paretetan zea egiten, nola da, wall walkina o ez dakit egiten. Wall jumping egiten, saltoka hor alde bat dituztera, bai. Bai, niretzako gehien bada hori, Thief eta Ghost Runner, nahiz eta holako joku gehisa dozen, horren bizen arteko nasketa bat, baina arera kargarra zau egizan, nire pila guztiate. Itxura oso horrezia garai bateko shooter, nik Quake gogoratzen dit, eta hori baino zen dugu, vitaminatua. Hori da. Urrengo jokue, asfalditzik ez, baina udako jaialdiz, aurkezpen honetatik probetako gaukiot. Zizien da Devolver Digitalen aurkezpenien, ez? Normalien Devolver Directatan 3-4 bideojoku biltzen dabez. Baina ongo honetan aurtengoan bakarra bildu dabe, eta hause da, Bal Crossfit edo Bal X-Pit deitzen da. Eta da, roguelike barriro, zelan ez mekanika honek ikusko duguz,
baina aldi berien arkanoid edo breakout moduko arkade jokuen jokagarritasune bildute. Zentzu baten, Arkanoid tope. Bai, nik arkanoid pentsado lehenengo gauza. Hori da, ez, apur beti biliko garena da, olako barriro, fantasia ilunezko girotxe bategaz, naiz eta geurek monigotiek eta nahiko koloretsuk eta izen, girotxe hori hartzen dugu. Biliko garena, gure pertsona ize, zengo dela zikera baten saldun bet, olako ikuspegi isometriko duen taula batetik mugitzen erungo dugu, baina jaurtiko dugu olako bola batzuk, pertsona izin arabera aldatzen joango dire, eta gure helburu izango da, datozkun armadie garaitzie, alako eskeletoak eta beste izaki batzuk agertuko jakuz, eta punteroa gidatute, gure esfera horrek edo bolak jaurtiko duguz. Gauzie da, hori egongo dire, eraso normalak izango dizenak, baina beste esfera edo bola batzuk, berez izango dire. Adibidez, saldunek dekon berezko esfera hau da, odolan bilez izekona, hau da, jot namen txar bakotxari, odoletan itxiko dutxo, eta mineitzen joango da denporigaz. Baina gero, txarrak hiltzen goazela, olako esperientzi puntu lortuko dugu, gema batzuk, pentsa Vampire Survivor zen, ez da, olako puntu lortuko dugu. Eta maila zigotzerakoan, beste esfera batzuk desblokita joango gara hausasko mekanikakaz. Adibidez, susko esferak, edo etxaizek, paseko da bezan alako aizesko beste esfera batzuk, horre hainbat usatxu dauz. Baina kausi da azkenien, beste mekanika batzuri esker, esfera horrek fusionetan joango garela, elkartzen joango gara, eta batabestien boteriek aplikatzen ez. Orduen adibidez, asko ikusi duten bat izen da, olako lurrikara esfera bat, nun laukizare baten, lehengo irubiderriruko hausteot, gero maia zigoten sozela handitzen doa, etxaidanari mietxe hotxie, adibidez, susko esfera bategaz fusioneta, gauza bera itzen dugu, baina aldi berien zuten jartzen duztanak, ez? Eta olako kombinazio batzuk eskaintzen duz. Eta gure helburu izango da, batez be, taula horretan aurrera jutie, barra bat eukiko dugu eskumaldien, esan ez, ze puntuten agertuko jakun lehengo mini-boss pare bat, eta gero etxain nagusiza. Eta ran bakoitza gainditzi izango da. Demoan lehengo tauli bakarrik eskatzen duzkue, orduen bertan ibilko gara ez, azikeran peinda barriro hiltzen, roguelike mekanika honek eutxite. Baina pasetan badugun bero eskaintzen duzkune da lako kudeak eta sistema bat, zeukiko dugu olako herribet sortzeko aukerie, bertan baliabide desberdinek biltzen joango gara, gure pertsonez hobetzeko, geuzak izan desblokietako, partida dorran bakoitza baliabide biek azazteko, orduen olako geuzek behin astutan deuz arkanoiden, zadugu moduen, mekanika simple horregaz. Eta bertan, azikeran ez tozten engantzea askorik egiz izan, nire burue derrigortuen biarrezeot jokatzera, bol XP honetan. Baina azkenin asko guztiate, bukararako, eta barriro beste bat sakureko eta bai ala bai jokatu biarreko demo horretako bat. Untzina begire, eta honek demo ondino ordeko, osak nahi badozuen, Devolver Digitalen eta Ken izan garatzaileen joku barreze probetako aukeriko zuen. Ander, konboaiteko, esan dugu bola mota ezberdin hau dela, motaz zenbat daude diferenteak, ze pesa horatzen dit, askotan izak eta hauetan, debenditago izaketan eta dauden objektu pilat eta kombinazioa daude milioika igual. Neko zoroak, ez? Ja. Demoan nahiko txu dauz egiz izan, ez dudaz dana probe, ganera. Gero beste pertsonaia bat desblokitan duzu, berak beste atributo edo ezaugarri batzu duko zuen bai. Orduan horre nahiko joku gongo dara moten dugu, baina, klaro, gero ikusetezenak izan dira bari. Suskoa, izeskoa, pozoizkoa, lurrikarak, gero lako laser horizontalak edo vertikalak jaurtitzeko aukeri duko zuen bai, apurutanetarik. Orduen pentsen aiot nahiko sorta zabala gongo da, benetako jokuen. Vale, zondo. Benga, urrengoa gazgoaz. Urrengoa ustot inoz aipatu dugu irratsaioan, zen Nintendo Direct baten agertu zen. Morsels deitzen da. Eta egiz izan, bentsat estetikoki, zorak eritxu da. Anapurna dekogu argitaletxe lanak eitzen, eta garatzaile furkula eitzen da. Eta, erungo esku alako mundu oso berezi batera, nun historize kontan askunera bera, olako karta magiko batzuk jauzi dire zerutik, eta izaki desberdineri boteriek emoten hasi dire. Gure kasuen sagutxu bat izango gara, sagutxiki bat, beti barek estoldatetik urtetan dana,
Eta gure helburu izango da, botere handiz hauek lortu da bezan, beste alako katu maltsur batzuk garaitzie. Bueno, berez, ez dugu ikusko praktikoki ez katurik, ez sagurik, karta honek olako izaki berezi batzutan bilakatzea erungo gaitxua, adibidez, olako usteldutako lore bat, edo txikilasati bet, mugitzen dana. Eta twin stick soter edo palanka bikoitzeko tiro jokuen estilora, bilko gara maila desberdine gainditzen, botere desberdine lortzen dugu zen bitxartien, maila zigoten joango gara erasoak hobetzen, beste izaki batzun almenak edo karta batzuk lortzen. Orduen, orokorrien twin stick shooterran barruen, igual ez da jokurik onena, baina badekoz bere ezaugarri berezitzu nahiko sarmagarrezek egiz izan. Baina batez bena barmentzeko dana da estetiki, ez? Ez da ikusten zabizen hor gure Twitcheko bidizoan. Baina, nahiko zaila da eskribatzeko, baina nire gogora ekartze ustez, batez be, 80ko hamarkadako edo horrazikerako telesaiek, animazinezko telesaiek edo bideojoku batzuk bai, eta agiz izan morsesek zentzu horretan nahiko estetika berezize lortzen dugu. Demoa pasen eban, hainbat izaki desberdin desblokien ebasan, bakoitza bere almenakaz, erronka desberdinek proposatzen dozku ez, bertan agertzen dizen pertsonaizek eta alako monstruak, baina petxet estetik egaitzik badan merezi dugu, probetiek eta mundu honetan barneratziek, morsesena nahiko berezitxoa moten dugu. Aurten estreneko da, esango neke PlayStationen, Nintendon eta ordenagailuetan, orduen bitxartien, hori, demoa probotako aukeri diko zu eta benetan, roguelike zentsu hau guztetan bai atzuen nahiko gomendagarreza da. Oso berezia da, ez da nola deskribitu. Bai, ez da arreza deskribatzeko egiz izan, eta aurrengoa aregitzi hau. Bukatzeko, olako joku oso berezi batega samaitzen nahiot. Normalien, egiz da saiatzen ezela Steam Next Festan, jokalariek geizen edo bentseta rakastak geizen eukitzen da bezan demoak probetan, gero egiz da Redditen eta gartziatezela beste gomendio oso on batzuk. Eta hau izen da Tamasikan kasue. Naiz eta amaieran Steam Next Festeko demorik jokatunetakoan artien egondan, Ia zelan deskribatzen dodan hau. Gauz, lehen pertsonako ikuspegizedekon shooter baten aurrian, gure eskue, gure armak olako marraskitzu batzuk izango dira, eta speedrun kutsu bategaz, gure helburu izango da metro japoniar batetik, Tokioko metrotik, ez dakit zehazki, nun kokatzen garen, alako metro psikodeliko batetik ISH, piztu bizitzen goazela, tiroka, parrizek etzen gure aiztoagaz, eta bihurtzen da, naiz eta shooter bat emoten daben, gizau da alako erritmo joku bat esango dugu. Etxaizek tiro batega sakatzen duguz, eta eurek be guri antzeran. Orduen, olako keinu bizualakaz edo soinu keinu batzukaz ikusten joan gara, ez? Zein behar dugu momentu horretan, igual tiro itxen nahikoa da, edo igual alako igel moduko monstro bat larri urbiluko dago, eta momentua proposen nien parrizen birko datxago gure aiztoagaz. Beste batzutan, olako tiroak desbideratzi tokeko jako aiztoagaz, orduen, mekanika piloan aztetan deuz egiz izan, eta hasik eran oso txarra nintzen, baina momentu batetik aurrera demoak kliken joztan, eta derrepentan hasi nintzen maila piloa gainditzen gelditzu barik, ez toztien giltzen, eta momentu horretan ja zoragarreze bilakatu zen, ez, demo hau, tamasikan demo hau egiz izan, eta bihurtu da azkenean, igual, absolunegaz batera, Next Fest honetan gehizen gozatu duten demoan, Egize da, ez da mundu guztizentzat, batez beteko zen kolore psikodeliko eta frenetiko horren gaitzik, da joku bet, txunen moten atzedenik egiz izan. Baina, alakoa guztetan bai atzu izan, ultra kill datozten burure, edo beste olako shooter frenetikoak, beretan proebierrekoa, jakioten norbaiteri guzteko jakola. Eta izan leke, beste indizen barruen, beste susteko handizetako bat. Bai, leheno esan badeu beste jolazak norbaitek izan du Thief karrakak intzala eta nik kukain hau da, ez da gizerrat, baina LSD-ak da, porque jode kolore egin. Normali ez guztien horren beste, olako jokuek, baina kasu honetan, arrape, ez da klik este momentu horretan da, gozatzen. Bentsat ez da roguelite, ez que jak. Ja, asko gondire, baina... Ja falta sana, Baina kasualea izan da, naskun roguelakeen bile, baina justo honenak edo itxuro esonak holan tokei dire. Joder, hortengo demo festa, hortengo oingoa nahiko zorua,
Bai, orokorrien bai. Beitzete jokuri jokatu nire artien, holantxe urten da. Ditxu. Ondo, ba mi, esker, Lander. Badaukagu lana, oin Juan, begiratu, eta demoak dauket danak mina de Holloway izan ezik, uste dut. Okeres baldin banago. Onjoka martxan dare, así que probatzeko aukera bikaina. Eta bestela, ez dakit, uda ona pasatu, tope jolastu, eta laizter egongo gala pentsatzen dut. Ondo ibili? Horrezia, eta ondo badoa, laster egongo gara atera barriro, bai. Hore, ale ba, ondo pasatu dudan. Hau pasoek. Ondo bi, eskerrik asko. Aio.